Alde batera utzi ditzagun, naiz kezkade barrenean, afal giroan segidezagun, umore ederrenean. Ta aitor gaurkoz ikusten zaitut, erari jatorrenean. Oraindik ere humiltzen zera, irakaslean aurrean. Oraindik ere humiltzen zera, irakaslean aurrean. Irakaslea izan nuen bai, ta ze irakaspen mota. Oraindik ere gogoan daukat jarri zidan azken nota. Dana ez dut noski esplikatuko, berau aurrean dagota. Baina ni ez banaiz formala errua berari bota. Baina ni ez banaiz formala errua berari bota. Horako eta normala dugu, errua bota elkarri, oroitzapenak berriz burura, etorri oi dira sarri. Ta Josuk ere alperretik badu nahiko lokarri, kantu girako soinu joleak soinurik ez du ekarri. Kantukirako soinu joleak, soinurik ez du ekarri. Era soinurik ez dakarrela, ala dezu nabarmendu, baina berdin da bere parean jarrita nola gauden gu. Afari osoan jardun da eta ez diot bistarik kendu. Soinua ekartzen ez badu ere hotsa beti egiten du. Soinua ekartzen ez badu ere hotsa beti egiten du. Urruti xamar jartzen hasi da, gero etorri ingurura. Parean dago ta tentatzea ez zait bat ere ardura. Aurrez aurre nago berai beira, ta baditut zenbait duda. Lotxatu aldan ez dakit baina, pixka-pixkat gorritu da. Lotxatu alden ez dakit baina, pixka-pixka gorritu da. Mikel oraindik mutiko baten parekoa da izatez, erdi lotxatan ta erdi umil pasatzeko borondatez. Baina benetan zer gertatu den, Sebastian ohartu zaitez. Erdia dela lotxarengatik, baina beste erdia ez. Erdia dela lotxarengatik, baina beste erdia ez. Parean dagon Josurekin nik, sortu nahi nuen disputa, naiz banekien hortik hasita, zela mila arriskuta. Nik Josu eta zuk Mikel gelditu naiz harrituta. Zuk oroitzapen honik ez dezu izena ere azuta. Zuk oroitzapen honik ez dezu izena ere azuta. Mikel esan dut nola aurre
aurretik zukala esan didazun, ta etzera oartu pare-parean zuk Josu nola daukazun. Txakurra eta hartzaiaren azuk botatanik erantzun, baina ez dago errez asmatzen nora apuntatzen dezu. Baina ez dago errez asmatzen nora apuntatzen dezu. Naiz apuntatu parean jotzen, ez da gauzik errezena, nere usteetan zuzen nahi nintzan, ta zu galdu dezu xela. Horrelakotan beti oidegu konponbiderik onena, sekretaria esan zailuzu, zintegunaten izena. Sekretaria esan zailuzu, zintegunaten izena. Hau zenbat iluntze eta zenbat berso saio, sekretaria ezagutzen dut lehene hurbildu natzaio. Baina galdezka hasi espazina, akaso beronek naio. Denen esango dizuta igual bere aztuko zaio. Denen esango dizuta igual bere aztuko zaio. Parean dagonari utzita, tentatu gai aldamena. Sekretaria urdez degula hori gauza nabarmena. Ibiltzen dena andoan eta zaldibitik ganbarrena. Antiguokoa izanagatik beti modan dagoena. Antiguokoa izanagatik beti modan dagoena. Pentsazazu eze personaje, pentsazazu eze kasu, dirudienez oso bizitza, nekeza baitara mazu. Zaldibin jefa hemen ibilit antiguagoa zerazu. Markelolanok baino ere muzabalagoa daukazu. Markelolanok baino ere muzabalagoa daukazu. Normala degu ere muoiek, zabal-zamar ikustiak, batentatzen hasi naiz baina hor, gehiago burua ustiak. Nik Lurdes bat aipatu dut eta irri egin du bestiak. Lurdes deitzen dira hemen sekretaria guztiak. Lurdes deitzen dira hemen sekretaria guztiak. Sekretaria bat bai dago hor, ta beste bat dago hemen. Nik astolan nenbilenean, bueltaka ikusten nuen. Eta aitortu egin nahi dizut, ez dakit nola liteken. Nik 10 urte nituenean, horrelako xera zen. Nik 10 urte nituenean, horrelako xera zen. Hori horrela badegu aitor, beretzat ere mesede. Urte asko dira ordundikan, eta sasoiaren jabe. Aitorrek dio, aizazu Lurdes, orduan bezala saude. Bat oraindikan modan dago, ta beste hori pasagabe.
Sekretaria postua izan, baina nagusia izan, benetarako gaitasuna izan dezulako zuk bizitzan. Beti eskolan arata ona, denei begira zenbiltzan, melen astintzen zenuenean beldurtu egotegitzan. Melen astintzen zenuenean beldurtu egotegitzan. Sarri askotan hitz egiteko, guk izaten dugu presa, barkatu Aitor ez da komeni, ausardi edo laineza, zuk esan dezu izaten zuen, flekiloaren babesa, horrek oraindik astin lezake, zuk ez daukazu desa. Horrek oraindik astin lezake, zuk ez daukazu desa. Nik ere noizbait horrazten nuen, baina aspaldi aspertu, baina utzi hori eta gubion harreman hori aztertu. Kontatu zaizu maiz genbiltzala, zure bulegotik gertu, beste guztia izan dadila sumarioko sekretu. Beste guztia izan dadila sumarioko sekretu. Manten ditzagun sekretu horiek, bestela dago demanda, beste bat ere ulertzen hemen, niretzako nahiko landa. Aitor urtetan kamararekin grabatzailea izan da, eta gauzer Kristo egiten du, horri bizkarra eman da. Eta gauzer Kristo egiten du, horri bizkarra eman da. Batean arata honan, ez zinen asko geratzen, objektiboa enfokatuta, irudiak aukeratzen, eta bizkarra eman da orain, beretzako normala zen. Grabatzailea ez baita inoiz iruditan ateratzen. Grabatzailea ez baita inoiz iruditan ateratzen. Antzeman diot oso serio, hemen dagola gizona, uka ezina lehen grabatzaile, bezala zerukan sona. Uka ezina mudantza ere, beti aukeran dagona. Noizbait aurrean jarri behar du, beti atzean egona. Noizbait aurrean jarri behar du, beti atzean egona. Eta atzean bitan, zail izaten da izaten, ta bitartean serio dago bere kezkak eramaten. Lurdesi esan diot itxura nola mantendu dezaken, ta bitartean bera pentsatzen, neri ez didate esaten. Ta bitartean bera pentsatzen, neri ez didate esaten. Oiek utzi eta beste piko bat, nahi dut orain azpimarra. Uka ezina da sukaldeak, biak daukaten indarra. Pare-parean hor daude biak,
eta heldu leku barra, eta mantala daukate biak antzeko duten bakarra, eta mantala daukate biak antzeko duten bakarra. Ez dakit banik bista etzaizun pixkatxo bat aldre bestu, edo lainoa dagoelako distantziak hori keztu. Mantalantzeko omen dutela, konparaketa hori aztu, baten zintak du bi bueltakoa, besteak bat justu. Batek zinta du bi bueltakoa, besteak bat justu. Antonio eta Carballo horra, orain hor berso gaituta, sarri askotan ibiltzen dira elkarren gana bilduta. Argaugizenak bat ere ikusten inoiz ez gaude ohituta, bat behitu gabe ikusten da eta bestea bitan behituta. Bat behitu gabe ikusten da eta bestea bitan behituta. Azken finean parea dira, alere bakoitza bana, uniformeak erakusten du zein daukaten beren lana. Batek mantala plantxatua eta txukun atarama, eta besteak plantxatu gabe jaztean plantxatzen dana. Eta besteak plantxatu gabe, jazteak plantxatzen gana. Broman hasita serio ere, segi behar azkenean, normala dugu guk tentatzea, parez pare daudenean. Sukaldean ta serbitzen biak, gogoz eta afanean, naiz juntatik kanpora egon, beti aidira lanean. Naiz juntatik kanpora egon, beti aidira lanean. Beraz lanean zenbat alegin, zenbat egun, zenbat ordu, ze abildade eta ze gogo eta ze aritze modu. Borondatea badaukanari, guk eskerra zor diogu, hori sekula ez da ordaintzen ta urrea balio du. Hori sekula ez da ordaintzen, ta urrea balio du. Nik Antonio beti izan dut, adiskide eta maitea, eskertzekoa dugu Carballok da dukan borondatea. Barkatzen diot binda berriro euskaraz ez jakitea, eta urtero eskertzen diot belarri prest izatea. Eta urtero eskertzen diot belarri prest izatea. Bai baina denei horrelakotan adarra jotzen diezu, beraz batzutan eskertu baino zirikatzeko zaudezu. Belarri presta delako orain eskertu egin dezakezu, urrena itxi egingo ditu hola segitzen badezu.
urrena itxi egingo ditu, hola segitzen badezu. Beti minikan ez du ematen, zirikaldi edo adarrak, sarri askotan nabarmen dira, egindako azpimarrak. Takar Carvallori buruz daduzkat, gauza gaitortu beharrak, onartzen gaitu nabarmentzen du berak daukan irriparrak. Onartzen gaitu nabarmentzen du berak daukan irriparrak. Berari esker aritu gera, gumokadu eta trago, eskertzen hasi eta benetan eskertu dugu lehenago. Onartzen gaitu zenion eta gu egotean nahiago. Aingerua ere ez da aingeru, deabrurik ez badago. Aingerua ere ez da aingeru, deabrurik ez badago. Aingerueri buruzu gaitor, errezegi zera mintza, dena serbitu dena zaintzea, aingeruaren baldintza. Ta Carvallori zertatik eman aingeruaren bizitza, horrek egan ez zuen jakingo aingeru izan baitza. Horrek egan ez zuen jakingo aingeru